egoera guzti honetan, atzo irakurri neban, gauza oso interesgarria. Eta horretaz ere, Europako pertsonak, Europari begirada egiten dugunean, eta Europako instituzioi begiratu behar dugu. Hainbat mezu etorri dira sare sozialatatik, eta hau apur bat pentsatzeko da, sare sozialatatik, Estatu Batuetatik, Txinatik eta Rusiatik. Zer egiten? Ba, hankaz gora eta berri faltzuak mai gainean ipintzen, jentia azken baten Europaren proiektuaren kontra ipintzeko. Honek ere, serpentza eman behar dozku. Ez dago, proiektu, ez da proiektu perfektua, baina proiektu honek ekarri izan dozku bakea, eta gainera ekarri izan dozku momentu honetan Europa mailan daukagun ongi izatea, eta munduan ez dagoen estandar sozial, ekonomiko eta ingurumenekoak. Eta nik uste dut horregaz indartzuago atara behar garala, urrengoko pausoak dira. Osasuna, garapen ekonomikoa eta garapen ekonomiko guztia, lan barriak izan behar dira gainera, Green Deal edo transformazio horren inguruko enpleguak.